Kaixo, gaur bigarren mailako ekuazioekin hasiko gara eta bigarren mailako ekuazioak dauz 3 motatakoak, bai? Orduan, joango naiz azaltzen banan mota guztiak adibideekin, bai? Orduan, lehenengo eta behin, zer da bigarren mailako ekuazio bat? Bigarren mailako ekuazio bat da bigarren mailako monomio bat duen ekuazio bat. Hau da, x karratu, edo letra bat karratura, bai? Hori, x karratura bigarren mailako monomio bat eukitea, bai? Bigarren mailako monomio bat edo gehiago daudenean, bale? X karratu bat. Orduan, era orokor batean, adierazten da horrela, bai? Ax karratu gehi bx gehi c. Berdin 0. Beste aldean, 0 jartzen dugu, ez dagoenean ezer, bai? Bestela ez da ekuazio bat. Orduan, zelan hasten gara, edo zer da A, zer da B? Bueno, A, B eta C dira zenbakiak, hor edozein zenbaki agertu aldira, positibo, negatibo, zatikiak, bai? Edozein zenbaki. Eta gero ditugu aldagaiak, kasu honetan, x-arekin egiten dugu ekuazioak direnean, bai? Eta beti eukiko dugu x karratu bat. Konturatzen bazarete, 3 motetan x karratu bat egon behar da. Bale? Orduan, hasiko gara lehenengo motako bigarren mailako ekuazioa egiten. Konturatzen bazarete, lehenengo mailako ekuazioa, bigarren mailako ekuazioa, kasu honetan lehenengo motakoak, daukaz 3 monomio, bai? Dauka bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa eta 0 mailakoa. Bigarren motakoak dauka bigarren mailakoa eta lehenengo mailakoa, bai? Zenbakia edo 0 mailako monomioa ez dago. Eta 3. mailakoak dauka bigarren mailako monomioa eta 0 mailakoa. Falta da x-a, bai? Lehenengo mailako monomioa. Orduan, horrek dira 3 kasuak. Hasiko naiz lehenengo motarekin, eta lehenengo mota egiteko, formula bat dago, eta ikasi egin behar da, bai? Eta formula hori da, x berdin minus b plus minus erro b karratu ken lau bider a bider c, guztia erro barruan, zati bi bider a. Bai? Bueno, eta besteak, orain azalduko dizkizuet zelan egin. Hasiko gara lehenengo motarekin. Adibidez. Bost x karratu, ken zazpi x, gehi bi berdin 0. Bai? Orduan, esan dugu, orokorrean, hau esaten dela ax karratu, gehi bx, gehi c, berdin 0, ezta? Orduan, badakigu hau formularekin egiten dela, eta formula dela minus b plus minus erro b karratu ken lau bider a bider c, ezta? Esan dut formula batekin ebatzi egiten dela, zati bia. Orduan, gu ona bagoaz, bai, ekuaziora bagoaz, zein da A, zein da B eta zein da C. Bai, hartuko ditugu ikurrekin. Orduan, A da x karratuaren koefizientea eta kasu honetan da 5. B da x-aren koefizientea eta da minus 7. Eta C da bi, plus bi. Bai? Ikurrekin, 5 da plus 5 bai, bai? Eta hau ordezkatuko dugu formula honetan. Orduan, minus b, minus, eta gure b da minus 7. Jartzen dugu. Plus minus. Erro barruan, b karratura, b da minus 7. Ken lau bider a plus 5. Bider C plus B.
Vale. Eta behan daukagu, bi bider a plus bost. Ia, zelan eragiten da hor? A ber, kontuz. Minusak, bai, minus honek aldatuko du barrokoa, beraz geratuko da plus zazpi. Gero, plus minus. Erro barruan, minus zazpi berbi da plus berrogeita bederatzi. Eta hor geratuko da minus lau bider bost da hogei, bider bi berrogei. Zati bi bider bost, 10. Jarraitzen dugu, erro barruan zer geratzen da, erro bederatzi, ezta? Zati 10. Orduan, erro bederatzi konturatzen gara hiru dela, eta orduan daukagu plus zazpi, plus minus hiru, zati 10. Bale, ez dizuet esan, bigarren mailako ekuazio guztiek, bi erantzun edukiko dituztela, bai? Bigarren mailako ekuazioak, bi erantzun. Hirugarren mailako ekuazioak, hiru erantzun. Laugarren mailako ekuazioak, lau erantzun. Lehenengo mailakoak, erantzun bakarra. Bai? Beraz hemen, zeintzuk izango dira bi erantzunak? Bat positiboa hartuta, eta beste bat negatiboa hartuta. Hau da, plus zazpi, plus hiru, zati 10 izango da lehenengoa, eta bestea plus zazpi, keniru, zati 10. Bai? Orduan, hau da, 10, zati 10, bat, eta bestea da, zazpi, keniru, lau, zati 10, eta hau simplifikatu daiteke, zati bi eginez, eta geratzen da, bi bost. Bale? Hauek izango dira, X balio posibleak alde honetako eragiketak egiterakoan 0 emateko. Venga, orain bigarren mota, azalduko dizuet, bigarren motan esan dugu daukagula, bigarren mailako monomioa eta lehenengo mailako monomioa, bai? Falta zaigu 0 mailako monomioa. Bale, orduan, mota hau daukagunean, adibidez, x karratuken bost x berdin 0, bai, konturatzen zarete, dagoela bigarren mailakoa, eta lehenengo mailakoa, eta 0 mailakoa falta dela, bai? Orduan, ja badakizue bigarren mota dela. Kasu honetan, egin behar dena da faktore komuna atera. Bai? Eta faktore komuna kasu honetan beti izango da x, ekuazioetan gabiltzalako. Bai? Orduan, nik x bat kanpora ateratzen badut, monomio bietatik, lehenengo monomioan x bat ateratzen badut kanpora, x bat geratuko zait, eta bigarrenean bost bat. Bale? Osa, x karratuken bost x-etik x bat ateratzen badut bietan, bidertzen, ona kanpora, geratzen zait. X bider, x ken bost. Bale? Orduan, guk edozein bi zenbaki biderkatzen ditugunean euren artean, bost bider zenbaki bat 0 emoteko, biderketa batek 0 emoteko edo hau da 0, edo hau da 0. Bai? Ulertzen didazue? Osa, bost bider hiru, inoiz ez da izango 0. Bost bider bat, inoiz ez da izango 0. Bost bider 0, bai da 0. Bai? Edo zenbaki hau da 0, edo hau da 0. Bai? Orduan, zer esan nahi dut honekin? Hemen ere, biderketa honek ditugu, bi gauza biderkatzen euren artean, ezta? Orduan, edo lehenengoa da 0, edo bigarrena da 0. Bai? Biderketak 0 emateko. Zego gauz esaten, hau, bider hau, 0 izan behar dela. Bai? Beraz, zer planteatzen da hemen? Edo x da 0, bai? Lehenengoa da 0, edo bigarrena da 0. Bai? Beraz, gure lehenengo emaitza da x 0 izatea, hau da, hau 0 izatea, eta bigarrena da x, pasatuko dugu minus bost beste aldera, 0 gehi bost, bost.
x bost izatea. Beraz, hau da lehenengo emaitza eta hau da bigarren emaitza posiblea. Venga, eta orain bagoaz hirugarren motarekin, bai? Orduan, badakigu hirugarren motan dagoela ax karratu gehi c berdin 0 itxurako espresio bat, ezta? Eta orduan, daukagu, falta da x-a, bai? Lehenengo mailako monomioa falta da. Beraz, konprobatuko dugu, ia adibidea ondo jarri dugun, bai daukagu bigarren mailako monomioa eta zenbakia, bai? Ez daukagu x-ik, bale? Ba, balio dozku, hirugarren motakoa da. Oso ondo, aber, zelan egiten da hau? Ba, hau da errezena, bai? Hau da errezena. Egingo dugu lehenengo mailakoa izango balitz moduan, pasatuko ditugu zenbakiak alde batera eta x-ak bestera, hau da geratuko zen bost x karratu berdin hogei, plus hogei, bai, beste aldean. Orain, x-a bakarrik utziko dugu, beraz bost hori pasatuko da hemen bidertzen dagoenez zatitzen. Beraz, honek emoten da, x karratu berdin lau, bale? Eta hemen, zein da, guk beti egiten dugu, hau bidertzen dagoenean beste aldera zatitzen, bai? Eta zatitzen badago bidertzen beste aldera, bai? Beti berdina pasatzen dugunean alde batetik bestera egiten dugu kontrako eragiketa. Orduan, zein da karratuaren, bai? Berbidura honen kontrako eragiketa. Bueno, bada erroa, bai? Erroa. Erroa da berbidura honen kontrako eragiketa. Eta erroek beti dauzkate bi erantzun, bai? Plus, minus, bi. Zergaitik, ze gauz topaten zenbaki bat berbi izatea lau, ezta? Orduan, plus bi berbi da lau eta minus bi berbi bebai da lau. Bale, horregaitik da plus minus. Orduan, x lehenengo x-a da plus bi, lehenengo erantzuna, eta bigarrena minus bi. Oso ondo. Ba, honek dira bigarreneko mailako ekuazioen mota guztiak, bai, hiru mota daude. Ez ahaztu beti praktikatu behar dela, bai, hau praktikaz joango zarete ikasten, eta animo, bai? Hurrengora arte!